Zu barkatu, badakizuen dagoen García Ribero kalea? Ara, euskaldun bat, García Ribero, posten hau galdera hori egiteak. Baltzenekien García Abizen euskalduna dela? Ez, baina nik orain jakin nahi dudana... Nondi datorren García Abizena ez da? Ba, Nafarroatik, horregatik idatzi beharko genuke Gartzia, euskeraz. Ez, benetan, pizza hauek eraman behar ditut? Pizza hitza oso interesgarria hori ere, baltzenekien pizza hitzak ere jatorri euskalduna izan dezakela? Izan ere guk hortze daukagu pizzatu hitza. Eta hori da pizzaren masarekin egiten duguna. Pizzatu, apurtu... Tio, zuri bai apurtuko dizudala, urpegia, badakizun dagoen García Ribero bai, ala ez? Ba bai, baina Ribero Abizena ere oso interesgarria. Baldakizun hondik datorren Ribero, ba Nafarroako eskualde batetik, Erriberatik, hortxe dugu Benito Lertxundiren abestia. Erribera, Erribera... Nahikoa da, Hala toma por culo, banoa! Esan duzun hori ez dago ondo. Ja, bueno, urduri jarri naiz eta... Vale, igual pasa egin naiz. Ez, kontua da euskeraz esan zen ezakela. Badakizu zenbat modu jator dauden norbait porku hartzea bialtzeko. Popatik, haize hartzera, pikutara, antzarrak erratzera.